Euskal Herriko dantza lanen katalogoa Adeko Bazkidek eskatuta sortu zen. Euskal dantza sorkuntzaren nazioarteko ikusgarritasunik eza zela eta. Horrela, sortu zen online tresna hau, 2013an bere ibilbideari ekinez, 23 dantza konpainiarekin eta 36 obrekin. Bere ezaugarriak direla eta bere helburua harremanak erraztea da, Euskal dantzaren testu ingurua modu inklusibo eta objektiboan ezagutaraztea, eta beste testu inguru batzuekin elkarrizketa ahalbidetzea. Katalogoa urtero berritzen da deialdi ireki baten bidez, kosturik gabe Adeko bazkideentzako eta bazkide ez diren konpainientzako publikatutako lan kopuruen araberako kuota bat ordainduta. Egiten den lanaren eta gaur egun biran dauden obren ikuspegi zabala eskaintzea du helburu. 4 hizkuntzatara itzulita dago, euskara, gaztelania, ingelesa eta frantsesa, eta bilaketak irizpide desberdinen arabera egin daitezke. Konpainiaren izenaren arabera, lanaren izenburuaren arabera, kategoria edo estiloaren arabera, iraupenaren arabera eta espazio motaren arabera. Obra edo konpainia bakoitzak fitxa bat du obrari buruzko informazio espezifikoa eta konpainiaren harremanetarako datuak ematen dituena. Katalogoa IETM nazioarteko arte eszeniko garaikideen sarean aurkeztu zen 2014an Toni Gonzalezekin egindako azterlan eta ekintza planaren ondoren. Horrela, hainbat testu inguru eta espaziotara bizitak egiten hasi ginen, adibidez, Tanzmese dantza garaikidearen nazioarteko azokara, Dance Base jaialdira, Edinburgoko Frintzen, Oloteko Sismograf dantza jaialdira, Salmon festivalera, Ice Hot Eskandinaviar dantzaren plataformara eta Parisko Labiriketeri zentro koreografikora besteak beste. Testu inguru horietako batzuk bizita erregular bihurtu dira, Tanzmese eta IETM besteak beste profesionalentzako harreman guneak eskaintzen dituztelako eta beste batzuk ostera urtero aldatzen dira. Egindako topaketen ondorioz, ikusgarritasun leihoak egin dira Etxepare Institutuarekin elkarlanean. Hauen artean, Dance Base Eskoziako dantza etxe nazionalean Edinburgoko jaialdian antolatzen duten dantza egitarauan, edo Oloteko Sismograf dantza jaialdean, nun zenbait euskal konpainiek beraien lana aurkezteko hautatuak izan ziren. Pandemiak geldialdia suposatu du bizita horietan, eta beste modu batzuk bilatu behar izan ditugu ikusgarritasuna emateko edo beste testu inguru batzuk ezagutzeko. Nazioarteko profesionalak Euskal Herriko testu inguruetara edo jardueretara gonbidatzen dituzten alderantzizko misioen bidez esate baterako. Eta baita, katalogoaren tresna eta bere ekintzak hausnartzeko eta birplanteatzeko aukera ere eman digu. Obra ugari biltzen dituen tresna inklusiboa denez, ez da berariazko salmenta tresna bat, baizik eta Euskal Herriko dantzaren panoramika eskaintzeko modu azkar bat, sortzaileekin eta konpainiekin harreman zuzena izateko aukera ematen duena, epe ertain edo luzerako harremanak eta lankidetzak sortzeko eta nazioarteko testu ingururako sarbidea errazteko. Tresnak beti izan du inklusiboa izateko helburua, egitura eta nazioartekotzeko aukera gutxiago dituzten sortzaileei aukera emanez, baina aldi berean askotan kanpoan ezagunak ez diren konpainienganako interesa sortzeko aukera eskainiz. Katalogoaren inguruko hausnarketa tresnaren zenbait urteko ibilbidearen osteko momentu honetan sortzen da, eta konpainia eta obra kopuruan gora nabarmen egin duen unean. Katalogoan, 53 dantza konpainia eta 72 dantza lan bildu dira 2021an publikatutako edizioan. Honen ondorioz, tresnaren eraginkortasunaren inguruko hausnarketa sortzen zaigu. Programatzaileak gainezka dauden eta lan berriak edo ezezagunak bilatzeko denbora gutxi duten testu inguruetan katalogoarekin aurkezten garenean. Mota guztietako katalogak daude, batzuk obra gehiagorekin eta beste batzuk gutxiagorekin, baina uste dugu garrantzitsua dela tresna definitzea,
bazkideek baloratzen duzuenaren arabera egokiena eta beharrezkoena dela erabakitzen duzuenarekin. Horregatik, dantza lanen katalogari buruzko inkesta bat bidaltzen dizuegu, duzuen iritzia jasotzeko, urtero argitaratzen diren lanen kopurua mugatzeko aldaketa esanguratsuak egitea beharrezkoa den, edo aitzitik, formatu berarekin jarraitzea ondo iruditzen zaizuen erabakitzeko. Eskerrik asko.